Egun ondan hori, hemen gaude Donostiako nautiko inguruan, zuei apirilaren azkeneko asteburu honetan zer eguraldi klasea atorkigun pixka bat kontatzeko. Horain arte apirileko asteburuia guztietan, apenas euririk eta guzti askorekin libratu ditugu. Posible da, litekena da, asteburu honetan aldaketatxo batzuk izatea. Larun bat apirileko geita sei, egunaren lehenengo erdia, bazkal ordurate, pitxin bat gehiago akaso, ego haizea izango dugu, lurreko haizea. Horrek alde batetik temperaturaen gorakada ekarriko du. Larun batan baliteke 20-19 gradutara iristea, azken egunotan baino gehixeago. Eta hori bai, ego haize honen esan nahia izango da, gero, bazkal ostean, arratsaldeko lehenengo ordutik aurrera, haizea aldatuko dela, itsas haizea sartzea espero dugu, ipar-mendebal haizea. Eta horrekin batera fronte bat etorri txiko dago itxasotikan, euriarekin ez du espero hola, oso indartxu sartzerikan, baina temperaturaren jeitxiera eta euria, euri pitxin bat, o euria, iristea pentsatzen dugu, ordun batez ere, larun bat, arratsalde eta gau inguruan. Igande, larun batetik igandarako gaua ditxua izan litekeela esan ezagun, eta igandean, orokorrean, mendebal, ipar-mendebal, haizea jarraituko du izaten hemen inguru hauetan. Eta guraldi nahasi xamarra. Ez dago euri jarraia egiteko arriskua ez dugu ikusten, baina noizean behin itsasaldeko zaparra da sartzea bai. Igandeko zaririk haundienean gutxienez, eta temperaturak ba, larun bat atxaldekoaren antzera jarraituko dute, ma bosti grado ingurutan. Beraz, bueno, aldaketatxo txiki bat, baina bueno, apirila da indikan, normalagoa da, gila esan. That's just the way it'll go.